Joder. Cojones le pasa a mi mano ahora. Te jode. Y epa lagunok, ongetorri Lasto Txapelen kanalera, ongetorri Total Warhammer 3 honetara, eta gaur aktualizazioa izan dugu, eta erretaz aparte zenbait mod jarri ditugu. Batez ere badago mod bat beti gomendatzen dudana, grafiko aldean bakarrik eragiten du, eta da apur bat kamera gehiago kontrolatzeko, eta esango litzateke better kamera bot, kanalean igota dagoenean bideo bat jarriko dizuet. Ez dakit dena da ziur euskaraz dagoen, ordaraz dagoen, azaltzen dut, nahiko erraz non instalatu mod bat, beste jokoekin alderatuta errezeko delako, eta horregatik probatuko du aktualizazioa eta modak kanpaina berri batean. Ez dakit nola funtzionatzen duten, ez, beraz hemen gertatzen dena zuzenean izango da. Only I Fist of the Great Bear.
Katarinekin erlazio diplomatikoa onak izango ditugu, gehiago hamar, guarnizio eta erligio eraikinak 150 merkagoak izango ditugu. Provintzia kapitaletan eta salmenduetan eraikinak txanda bat gutxiago barko dut eraikitzeko. Eta elurretako hartzalditeriari gehi bi errangoa erreklutatzen direnean. Mantenimendua 150 gutxiago gerra hartzalditeriari, 6 puntu gehiago kaosar kontra jokatzean, bai kaosaren deabruak eta norska, eta erasoa gehi bederatzi. Beraz, aurrera goaz. Eta ikusiko dugu nola den Borisen sarrera, kasu honetan. Karga pantalla hauek arinagoak egiteko aukera egongo balitz, jokalariok eskertuko genuken zoiz izango litzateke.
zer gertatu da. Zeo zergatik jokoa joan da pikutara. Sentitzen dut horregatik. Beti zeo zer gertatu behar zait, Ez du utzik egiten. Lep. Boris Urs! Bada espada beste hau esatengo dut bitartean. Usten baldin badit. Itzit zenbait programa horrengatik izan dela jokoa joan zeidala pikutara. Batzutan horrelakoak ere gertatzen baitira. Badirudi zertxo bait azkarrago doala hau. Badirudi zurazki asko ez litzateke nabarituko. Bete esatu dut hau dela kanpaina bat hasi, bataia bat hasi bukatu ostean apur bat aspertu egiten zaituena, baina horrelakoak dira gauza.
ere. Apur bat gehiago. Venga, orain erasorik ez duen ematen. Pikutara berriro, tío. Joder. Ea hirugarrena lortzen dugun. Ai, zuzeneko gauzak.
irtenez. Boris Ursus. The grave of Kislev's most glorious leader. If Tsar Boris Boka did not slumber in ice, he could have safeguarded Ursul. How low the motherland has fallen without you, my Tsar. How God is taken from us. I see it in visions. His death
draws near. And yet your fool daughter dallies in games of politics. If only you were here, you could save Orson. That it cannot be. I will keep the faith as Kislev dies. Farewell, my Tsar. Poor Kostaltin. His zealotry blinds him to hope, deafens him to the cry from the cold void. But I hear you, Boris Boga. Your spirit stirs in Kislev's hour of need. Let me guide you to Ursun for one drop of his divine blood. A fair price to save the motherland. You shall have your godblood. Ursun shall be saved. Vale. Do not tarry with your whispers, seer. I know what you are. But all that matters is saving Ursun. Let us get on with it. Majestad, deberías empezar tu misión para rescatar a Ursun lejos de la madre patria, en el territorio que Kislev reclamó hace siglos. Debes retomar las ruinas de los antiguos fuertes kislevitas, pero los orcos bloquean el camino. Lucha con los pieles verdes y destrúyelos. Dirigirse hacia el oeste a través del Paso Alto podría asegurar una ruta de regreso a la madre patria y fortalecer la nación, pero también podría debilitar el reinado de tu hija. ¿Sería mejor ir al norte? Allí es donde se reúnen las fuerzas del caos, demonios desesperados por asolar Kislev. Tenemos la oportunidad de interceptarlos y asegurarnos de que nunca pongan un pie en la madre patria. Todo este tiempo, mi tomo no ha parado de darle vueltas a una forma de superar el gran remolino para entrar al reino del caos y salvar a Ursun. Hasta entonces, el zar rojo vuelve a caminar por el mundo. Que los enemigos de Kislev tiemblen al oír tu nombre. Antaño fueron tus antepasados quienes reclamaron esta tierra en la que nos encontramos, pero ahora los pieles verdes la han profanado. No... Principios jarrudut mot bat. Kaosaren portalak ez jartzeko. Esan dezak nola funtzionatzen. Azkundea. Become a stronger motherland. Hemendik. Boris Ursus himself. Ona. Eta noski lehen partida denez jokatzen joan.
Boris Ursus! Hordas de la Jacinda. Ejército superior. Cossacks! Obey the Orthodoxy! Defenders of Kislev! Warbear Riders! Martzakatzean. Eta Borisen beldurra jartzeko. Boris orkoen kontra. Prestatzeko. Little Grom! Vale, Little Our lives matter not. ikusten da. Think only of your glorious motherland. Warbear Riders! Kislev sends us forth! Taking point! Zu jarraitu tira botatzen. Munizionek etzera dago. Mala dena. Sons of Kislev! Hearts of Ice! On the march! They die! Kislevites moving! Switzerland's finest! Execution! I am the war! Satan! We fight for Ursan! Anything for Kislev! Hussars! On the march! I live again! The bear sends me on! Boris goes on! I go! Following Ursun's footsteps! Boris moving! Hussars! Annihilate them! Boris Ursus! Comrades of the bear! Moving wherever Ursun asks. March with pride! Boris Ursus! And this power! Herria galdu.
Ursun's right hand. Seeking battle, Boris goes forth. His chosen son. Follow the bear! Make war! Little Grot! Tira escopeta. Little Grot! Hold! Hoi sentitzen baditugu. Ondo. Vale. Eta hori bakarriko goblinak zirela. Boris, behar zaitugu zuk tanke bat bilakatu, bestela zurekin asko sufrituko dut. Kaos osoaren deabroekin gertatu zitzaidan moduan, ezaintzen gauz babesa izango ez bazuen pikuta joango zitzaidan. Eta eskerrak, bizitza gutxirekin, baina barrera guztia bersortu nuenez, horregatik irabazi nuen bataila hura. Eskerrak hartzak nirekin ditudan.
A round of beheadings. Hori garrantzitsuagoa izan da. Un potente aliado se ha unido a tus filas. Incorpóralo a tu ejército. Vale. El asentamiento de delante cuenta con grandes murallas. Necesitaremos un gran ejército de valientes kislevitas para superar. Isildu zaiten, zo. Frost Maiden. Gifts of winter. Boris Ursus himself. A ver. The motherland needs men. The Tsar needs an army. Luego vi. Diplomacia. Oso ondo ez gaude. Egia da bendik ez daukagula hori. Orduan zertapa zen. La ciudad dominante en esta región. Isildu zaitez. Become a stronger motherland. Boris Ursus. The Tsar marches. The bear asks it. I have survived second one. It is Kislevite now. Eureka. Esta región volverá a estar bajo mandato kislevita. El zar rojo regresa. Reborn for Kislev. Demon Slayer. High Priest of Ursun. Tanke moduan behar zaitu. Instrument against chaos. Ah, faithful workers. Serve me. Honor Ursun. Anda, paz. I return.
The bear lifts us. Boris Ursus himself. Eso. Ursun's disciple. Luego. Hear me roar. Nada. Follow the bear. Ursun demands your head. Cut them down. Ursun sends us a gift. Boris Ursus! The bear is with us. My empire grows. Lehenago dugu ez da gauza. Goya! Potente hasta nada. Demon Slayer! I shall enjoy this. Goya! This land is mine. Es No Ravenna, place la for a verdad. noble. The lost Tsar returns. I return. Motherland needs men. Second only to the throne. Anda, pasa. Ziurrenik horre eskabenak egongo dira.
boon to our great state. No higher authority. Cuidado, mi señor. Los Skaven pueblan estas ruinas. Hay leyendas sobre enormes madrigueras de los hombres rata bajo las ruinas de las ciudades. Al parecer, esas leyendas eran ciertas. Reborn for Kislev. Unearth, chaos, filth. Besteak egongo dira hemen. Boyar of Kislev. Ez daukat zalantza izpirik gainera. I do not tolerate hesitation. On your feet. Ursun's disciple. Azar needs an army. I cannot eradicate chaos alone. Become a stronger motherland. Katai. The bear lifts us. Bold stratagem. My lands expand further. Highborn son. Hear me roar. Find a fight. Unitate berriak baditugu.
High Priest of Ursun. Mi señor, una potencia rival desea efectuar cambios en vuestras relaciones mutuas. Vale. Noski. Boris Ursus himself. I love my mother. Ditzen du, baina zuria joan behar. Taste rice. We are Ursun's claws. Take it for Ursun. To shield Kislev against chaos. Hor daude. Hemen gonde vampiroak. Land is tainted. The lost Tsar returns. Reborn for Kislev. With this I serve Kislev, High Priest of Ursun. Zanna passa. What? There is desperation in your pitiful eyes. That knowledge alone will be leveraged against you. Hori izatez
Egon beharko litzateke... I follow the bear. Vale. Faithful workers. The lost Tsar returns. Heresy spreads. Ursun sends us a gift. La pasa. We must find common ground. Fan. Bai, gizak ekin da batea. Garrantzitza, horren aldez garreza. Quitaron. Become a stronger motherland. Boris Ursus himself. We must keep moving. The Tsar marches. Patriarch of Kislev. We are all guilty. Repent! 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 Trust not the ice sorceress! Live and die for Kislev! Only once the orthodoxy permits. Son de esos.
boon to our great state. No, blame you! High Priest of Ursun! On your feet! Hor eskabenak daude. We are invincible, Kislev. It is Kislevite now. Demon Slayer! Foolish thing! No! No la vi. I lead! Vale, zonalde bat izango da hau, eta estea hau. Bai, badirudi. Boris Ursus! Serve me. Honor Ursun. Tsar needs an army. Nekin tanta pasa. Accept suffering! The bear lifts us. Ursun's disciple. Segura eski hor eskabenak daude. Spread segada bat Ursun's egiten. love. Kislev is your doom. My spear awaits you. Hor.
The Great Bear has no quarrel with you. Bali, potzak. Ongi. Komertzio beti hon izango da guretzat. No tienes por qué enfrentarte a tus enemigos solo. Hay poderes extranjeros que puede que simpaticen con tu causa. Firmar un pacto de no agresión ayudará mucho a crear confianza mutua. Luego, tal vez se creen relaciones comerciales o una alianza. Ursun sends us a gift. Let's not allow pleasantries to delay more beneficial discussion. The gods send us forth! Claro. Vale, oye, ¿qué es eso? El río Nancha. The Orthodoxy orders me on! I follow the bear. The motherland endures. My empire grows. But the Orthodoxy is sin! None shall question. The Frozen Kingdom welcomes all its allies. All Kislev things. Vale. Kislev. Together, our might makes right. For the motherland! We all deserve the lash! Out. The Great Bear rewards me. Es que eskabenak nahiko... Ikurri sale aquí.
to shield Kislev against chaos. I return. The lost Tsar returns. Ya no hay sector Find de a trampa. fight. Natural authority. Zergatik. Kislev's long stand against chaos is admirable. Harmony is a team. Yes, cabe, noiak zer egiten duten. I decide Kislev's fate now. Reborn for Kislev. High Priest of Ursun. Unearth chaos, filth. The bear is with us. Take it for Ursun. Hoya! Claro. Not enough warpstone! Hear me roar! Boris Ursus himself. A boon to our great state. No, vale, así de hor sufritzen desgaste hau que te baserik edo. Our proud land is tainted! Igual, munizio gehiago.
Malevolence abounds! Boris Ursus! Ursun's disciple! Demon Slayer! A ver. Hear me roar! Vale, esendi errepikatu. The lost Tsar returns! Kislev. Huekialden gaude. Ya, vale. What ails you, friend? La confianza entre socios diplomáticos da pie a un... The motherland endures. Metan. I have survived death once. The motherland will have vengeance. I think not. Despoil and ravage.
become a stronger motherland. Vale. I speak for Father Bear. Snor i Pochak. Vale, Pochak daude hortik. Beraz, agian osartu dituzte. Ursun sends us a gift. Execute any stragglers! Reborn for Kislev. Non saudete. Vale. Ahora es la úlcera. Begone, fool. Your very existence. I return. Gauza, zaitik eskaben horiek ez dira azten sufritu. Unwavering duty! Boris Ursus! Demon Slayer! On your feet! To shield Kislev against chaos.
Hear me roar! Itxaron, txanda pasa. Eskena printzipioz gelditu badire etxegabe, jokoan suposatzen da desgastea jasan beharko luketela. The bear lifts us. I follow the bear. So Boris goes. Strength through faith. The boss! Against council orders! Accept suffering. March with reverence. Father Urson wants an example made of you, swine. Ya estoy la única artería, ¿verdad? A boon to our great state. Find a fight. Priest of the great orthodoxy. Born to rule like the motherland, our friendship endures. Lord of... Your bargaining must be in my favor, or we shall not continue. For the motherland! Highborn son. Others may rule Kislev in name, but I am your true authority. You pay the proper... Vale. Become a stronger motherland. The orthodoxy sees all. I return. Cut them down. I was born in Poland. A sacrifice to Urson. Code like hope. Faith eternal. Tor will destroy. Kislev required it. Kislevites thrive in cold.
Ursun loves all allies. Ipotxak eta gizakia konbargar elkarrekin. Vale. Loyalty is heresy! Nola izango da. Absolute power, as I deserve. This is my province. I accept only loyal men. Boris Ursus! I will impale them! Ursun over all! Take their head! Cut them down! To shield Kislev against chaos! Bow to me. No la habrá dado a la. Ni lagun desatzen nago eta den arazoa. The bear lifts us. Demon Slayer! Follow the bear! Ice Queen of... What news do you bring to the Ice Throne, friend? A pleasure and an honor. Highborn son. Let us discuss strategies for victory. My decision is law. Only the most skilled may serve. I deserve a larger retinue. I reject any who crave power. Hear me roar!
Los aliados más cercanos pueden elegir entrelazar sus destinos de forma permanente. Elige confederarte y los dos reinos acabarán unidos de forma... Ursun's disciple! Va, jugadlo. Distantzia abantaila daukago, hori bai. Mal esperientzia gehiago daukagu, ere hauek gogorrak dira.
Mother bears prophet! Sons of Kislev! Obey the orthodoxy! Armored Cossars! We fight for Ursan! Land is power! We fight for Ursun! Fuck up Kislevites! Hau unitate berria da modean daudenak. Hartzak dira armadura apur batekin eta hemen mamute. Marinekin. Cossars! Gaitezke hemen. Full stuff Kislevites! Defenders of Kislev! Hemen eta estia hor zendu beharko dugulako pila bat. Eta batzuk hemen hartu batzuk. Tiroak botatzen hasten bada, guretzako askoz ere hobeto. Wolf-tough Kislevites! Land is power! Land is power! March for Kislev! Cossars! Moving! Taking point! Hearts of ice! Defenders of Kislev! Taking position! Go with honor! Flittertron! Wolf-tough Kislevites! Slay them! Hemen bagoaz tiroak botatzen gainera bekatzen zuten babesa dute. Realty! Making it so! Indeed! Taking position! Only traitors attack! Ahora sí que ya tiro que hacer. Blanco va a ser que
Heading Horfrost! Right. Armored Cossars! Stood! Frost Maiden! Armored Cossars! Cossars! Yes! An honor! My duty! Armored Cossars! We fight for Ulsund! Kislevich! Moving! Kislev sends us forth! Cossars! Ursun commands! You lose your comrades! Moving! Glorious motherland sorcery! Joan Estorra. Mentiras, luego. Eta zonalde honi irabazi dugunez, berdin zaigu zagartatzen zaigun. Guztiak hilko dira, bestenak. Hauek lana primera egin dute, apur bat eskudu gizea lan eginez, atzetik ezien laguntza zuten bitartean. Min gehien esan daiteke izan dela euren proiektil dorrengatik eta segurazkin arku batzuengatik. Baina orokorrean ez dute zertzen egin.
Vale. They threaten Father Bear. Boris Ursus himself. Nivel se va. The lost Tsar returns. With this I serve Kislev. A boon to our great state. Ba, beno lagunok. Hau izan da dena. Begiratuko dut norbait dagoen raide egiteko. Eta horrekin katutzat emango dugu zuzeneko hau. Gora berekin, bat ez ere azteko garai honetan.